Bertzemuz, lehenengo aldia podcast baten, pixkat urdurina baino. Bai, aitonak eta bai amonak baratza haukate, amonak ditu oioak eta etxean orduan. Noiz maite mindu zinen lehenengo aldiz? La jungla, ni botatzen nintzen horrea, venga, gora eta bera. Pixka duran dago eska, urtekin goi maia sartze bana izakat bizitza, joe. Kafe espezialidadeko toki bat, piztinan bertan, eta ematez izkibuten kafeak doainek. Egun guztiako laitet. Egunero juten nintzen kafe hartzea, hoteleko atzago nahi nona eta horra juten nintzen. Gustatzea musika entzutea, baina nahonen... Zer musika? Lehiatzeko, ezire entzuten dut tekno. Euskara ez da gu daukagun altxor bat, Euskara da gure hizkuntza. Erabili beharko genukena komunikatzeko. Igeilekoan bezala 27, 28, 29, 30... Ai. Izan da oso esperientzi desberdina, eta azkenean oso guztu nahi. Oso ondo. Beti batetezkoa da. Match podcasta, kirolarien beste aldea. Basque Team Fundazioak babestutako saioa. Naia Zudaire Borrezo. Kaixo, Naia. Kaixo, atxaleon. Zer moduz? Ondo, oso ondo. Bueno, iritsi da. Match podcastaren bigarren denboraldia eta zuzeu izango zara lehenengo gonbidatua. Bai, aurten nik azte denboraldia, así que ondo abertzemuz, lehenengo aldia podcast baten, pixkat urdurina baino, bueno. Hori galdetu behar nizun, nola zatoz? Handik hau ez da elkarrezketa normalo bat, Pixkat urduri, azkenean, hola, ez tetin egin, baina, bueno, nik uste lasai izango ala eta errexun gala dana, así que ondo. Guk ohitura batzuk mantenduko ditugu lehenengo denboralditik ona, eta nahi duguna da beti gonbidape batekin hastea, elkarrizketa edo podcast solasaldi berezi hau. Tematxa eskaintzen dizuegu, kirolari guztiei. Ausartuko zara tematxa hori probatzera edo? Bai, noski. Bai? Bai. Venga, topa egin, eta ia zer moduz. Ona hau. Ona? Bai, gustatzen zait. Nik normalean hotzatzea hartzen dut, baina hola ere, goxua dago. Beraz, ez da lehenengo aldia, tematxa probatzen duzuna? Ez, egon nintzen duela 2 urte Paris eta gero Tokion oporretan, eta han tematxa desinte hartu nun, eta gero gueltan hasi nintzen etxean iten, eta daukat bambuko kutxarilla dana, egiten dut etxea. Hemen ere horrela egiten dugu. Bai. Gaur lankide batek prestatu digu, baina hemen ere protokolo guztiak jarraitzen dugu. Protokolo guztiak, hoi da. Polita da, ez da hori? Bai, gainala zaigarria da. Jartzen zera eta larratatxo bat hartzen dezu hori egiteko kafea, pixkat presa gehiokin iten dut batzutan, baina oso lasa egiten dut eta ondo etortzen zait. Edanarekin batera, janaria ere zerbait pikatzeko jartzen dugu. Gaur Baskal orduan ari gara elkarrezketa gorra batzen, pastatxo batzuk. Ausartuko zara jatea edo zure dieta oso zorrotza da eta ez ditzu bai mentzen horrelakorik? Ez, nik azkenean saiatzen naiz pixkat denetik jaten, ez dakat dieta oso zorrotz bat. Bai egia da dakatela metabolismo osona, aita genetika dakat eta dakau metabolismo bat osona eta mantentzen dut pixua orokorrean oso errex. Orduan, hola esan da pixkate zer jan dezaket, así que oso ondo. Arratsaldeko ordu hontan pastatxo bat, txokolatezko pastatxo bat jango dugu edo? Bai, ez da. Gainera esan didazu, elkarrizketara etorri zarenean, denporaz etorri nahi zenuela, kafetxo bat hartzeko, baina azkenean hor aparkatzeko eta eukidozu arazotxo bat, eta ez duzu gaztik izan ez da. Kanpoan kafe hartzeko, baina behira, podcastean bertan eskaini dizugu aukera. Kaferik ez, baina tematxa bat, pasta batekin. Bai, nentorren noi kafea pentsatzen hartzeko probasan batekin, baina ez eta parkatzeko tokia aurkitu lehenengoan, eta hola gutxinez, hola premia txikia, eta zeki oso ondo. Beraz, elikadura, Naia, ez zara egin zorrotza? Zaten didazun metabolismo ona daukazula, baina pentsatzen dut goimeiako kirolariek gaur egun egiten duten bezala, eramango duzula zorroztasun puntu bat, ez da? Bai, azkenean etxean beti mandiaten hezkuntza izan da, adibidez, telepizza eskatzen genunen oso gutxitan izatezan, baina telepizza eskatzen genuen guztitan jamar nun pure, edo ensalada, edo salda, beti jamar nun zerbait lehenengo platera orduan. Dakat elikadurarekiko harreman oso normala esan genezake eta danetiak jaten, orduan beti eukidet errestasun hori, edozin momentutan danetik jateko eta badakit adiz lehiaketa batean ze jan behar deten, eta zerrez, eta etxean nagonen entrenamendu gogor bat eta gero badakin nire gorputzak ze behar duen. Eta zer behar du? Adibidez, entrenatetik etortzen naizenen goizeko sesioa, ez baditut pesak euki, iristen naiz etxera nahiko goiz,
amarterdik aldea, amaikak, orduan berriz saltzen dut, pia gustatzen zait. Da, entrenamendu eta gero gehien gustatzen zaitena. Ta askotan izaten da arraultza, bai egosia edo tortillan, desente jaten detola. Ta egun horietan eraita jun bada arategira, jamon jorka eta olare bai jaten dut. Beti hidrato, proteina eta fibra ere garrantzi asko ematen dut. Ikasi duzu, zure kirol ibilbidean hobeto jaten zure kirol disiplinako errendimentua igotzeko, profesional baten laguntzarik izan duzu, edo nahiak etxetik dakar ohitura osasungarria eta gutxi gora bera uste duzu ondo egiten duzuela? Eukinun, bai ebia etxetik handakatela oso eredu osasungarria, bai aitonak eta bai amonak baratza aukate, amonak ditu oioak eta etxean, orduan beti eukidet gertutasunari eta kilometro zeroko janari asko. Baina duela 2 urte bai egon nintzala, duela 2 urte, egon nintzen urte bete nutrizionista batekin, pixkat, batez ere behar nulako jakin, noiz hartu behar nuen proteina batidoa, zertzan hobeto hartzea, entrenamendu gogor bat, baina lehen. Baina pixkat zian gehiago behar nituen pautak eta pausoak dieta zorrot bat, baina orduan urte hortan piat ikasi nun behakin, erakutsi zian ze momentutan nire gorputzak zebertun, eta eredu hori eta hartuta jarraitu nik nire kriterioakin. Eta zer ikasi zenuen, nola? Orokorrean titular baten edo esaldi motz baten laburbiltzeko nutrizionistak zer erakutsi zizuen? Batez ere, entrenamendu saio bat eta gero gozea ez pasatzea. Igual pixka logikoa da, baina bai egia da, askotan atatze gala uretatik eta azte zaigula, gimnasioa jumbargalako, azte zaigula zerbait jatea tarte hortan. Gimnasio eta gero jango dut, ez. Gimnasioa baino lehen, igual 2 datil, platano bat, edo hidrato batzuk barrita bat, baina zerbait gorputzari sartzea eta hoi ikasi nun batez ere garrantzi hori, gozea ez pasatzea. Bueno, elikaduraren tartetxo itxiko dugu zure kapritxo eskutu horiei buruz hitz egiten. Ondo jaten duzula garbi dago eta pauta oso onak dituzula oinarrian etxetik, baina izango duzu, ez da? Holako kapritxo berezirik hain osasungarria estena. Bai egia da, eukinula garai bat jaten nula Nutella pila, Nutella pila gustatzen zait, eta de hecho etxean ez dugu erosten ja. Gurasoak esategu erosten badegu bukatzen dugula oso azkar nera nahi eta nik eta neraitak, orduan ez dugu hartzen, baina Nutella bai, hola pixkat kambio de ruta hori, baina ondo. Kirolarien alde sentimentala hitz egin nahi dugu. Dale. Galdera konkretu bat egingo dizugu kirolari guztiei eta nahi duguna zuen erantzun, benetako erantzun baten batea. Eta galdera ondorengoa. Noiz maite mindu zinen lehenengo aldiz? Nera bezaroan 15-16 urtekin, eta duela ia 6 urte. Ze garai polita izaten da, eta zer sentsazio polita, ezta? Orain ja 22 urte bete berritan, atzean ikusten da, baina lehenengo maite min hori pentsatzen dut barrua mugitzen duela eta polita dela, ezta? Bai, azkenean da hasierako ilusio hori. Hasiera berri baten ilusio hori eta proiektu berri baten ilusio hori. Igual nera bezaroan 15-16 urtekin etzea inkonstiente biziko dizun esperientziaz, baina bai. Eta bizitza oso polita. Venga, tarte bat maituko dugu, jolas berezio bat maituko dugu, beste galdera konkretu bat egin eta hau ranking bat egingo dugu, bale? Nahi zudairerentzat, nor da euskal kirolarien artean nola benetako sex simbol bat? Eta zergatik, klaro. Ezakit, uste nuen galdetu hartzen niala, nor da niretzako eredu, eta esan barrizun nekaina superarri, ez dala maialen. Esan dizugu, hau ez dara elkarrezketa normal bat. Sex simbol bat, euskal kirolarien artean, nola, benetan guapoa delako. Benetan, eze ederra den, mutil lau edo neska hau. Ezakit, hola, ez zaitin horre. Itortze zerkit igerilariak, baina dia kanpokoak ez dira hemengoak. Euskalduen artean? Ezakit ba? Ez dakit jaurpegi ezaguna, futbolariren bat, saskibalo jokalarien bat, edo... Futbolariren bat igual. Okritze zait Alex Remiro, baina da porteroa. Da porteroa barkatu da, nabarra, orduan ezakit. Baina bai, hori izango nizuke, hola, iritze zait dela pertsona bat, alturarek dut hola asko impresionatzen dula. Iritze zait, atraktiboa. Atentzia dizu bintzat altura batik. Arduan hori izango nizuke igual. Aurrera jarraitzen dugu elkarrezketarekin eta pixkat ja zure bilbidean sartuko gara gehiago eta zure pertsonan bai, lehenengo jolasa bukatutan. Nor da Naia Zudaire Borrezo? Naia da 22 urteko igerilari paralimpikoa. Egon naiz bi joku paralimpikotan, Parisen eta Tokion.
eta orain nahi naiz nire 3. jokoak prestatzen. Orduan nola, hoi kirol arloan. Bizi nahi zubietan, dakat txakur bat, ditzala Ilun, eta gustatzen zait bastante lagunekin, gustatzen zait biat lagunekin denbora pasatzea, eguzkia hartzea, eta ondartza jotea. Ze polita eman duzun erantzuna, zatik igerilari figuraz arao joan zara. Bai. Ez zara bakarrik igerilaria, ezta? Ez, nik pentsatzen dut, eta sentitzen dut igeriketa dela nik iten detena. Ez da, ni naizena, bai egia da, oantxe bertan, nire lana dela, eta nire bizi estiloa dela, eta nire egunerokotasuneko denbora, nire egunerokotasuna da, eta gaina denbora asko ematen diot igeriketari, baina ez zait iruditzen bakarrik naizenik, orduan, ez zait gustatzen ez da tituloa, da naizena ere, baina gauza gehiago naiz horrez gain. Konta idazu pixka bat nolakoa izan zen zure haurtzaroa. Gaur egun 22 urte bete berria, pertsona helduagoa zara, baina ze oroitzapen daukazu zure haurtzaroa? Oraintxe komentatuko dugu, ez dakit erresa edo konplexua izan zen, baina 15 hilerekin horre egozen egoera inflexio puntu bat zure bizitzan. Bai. Ze oroitzapen daukazu zure haurtzaroaz? Oso hona egia esan, nire gurasak altzuten guztien zuten, nik alik eta haurtzaro lasai eta polit bat eukitzeko. Orduan ez dakat oroitzapen txarrik, bai egia da, zuk esan dezuna 15 batekin gertatzuan eukin nire bakuntza bat, bihotzan, ahortan, eta hortikan etorri zan nire lesio medularra eukin nulako falta irrigazioan hemen bizkarrean. Baina, nire gura, azkenean 15 batekin itun, enaiz zertaz gogatzen, nik hola esan da nire burua modu hontan ezagutzen dut, hau da nire egoera, ez da beste egoera bat, eta jazta. Baina nire egoerasak alik eta naturaltasun handian egin, eta lasaitasun handian egin eman dute, eta nik uste oso lan nahi dutela. Ez agat inolako, ez dago inolako egoerarik nun honek markatu ahal izan didan. Ez dut sentitzen horrela. Zoriontsu izan zara, zure... Bai, eta ondo. Azkenean, adibidez nire lagunak, nire gurasoak lortu dutena da nik eukitzea mentalidad, nire lagunak ez dian konstiente nire goera fisikoa eta zestario. Ez da, aztuiten naizela konstiente naiz, baina azkenean, horrekin aurrea, ondo, bai. Nola iristen da, igerik eta zure bizitzera? Hasi nintzen aspazien lehenengo, orduan hor azkenean pixkat mugikortasun hori berriz ere irabazten jo nintzen, eta hasi nintzen aspazien errehabilitazio moduan. Eta gero ja 2012an gomendatu ziaten lasarten zegoen kluba, zalaburuntzaldea ikate, bertara jutea eta probatzea. Eta horra hasi nintzen igeriten, elbarritasuna etzukaten pertsonekin, orduan la jungla. Nigotatzen nintzen horrea, eta aguantatzen nun entrenatzaileak esatezian guztia. Venga, gora eta bera. Eta hola hasi nintzen. Bi olimpiar jokotan egon zara, lehenengoan oraindik adinez gaztea zinela, 17 urterekin ez da, beraz bali manago Tokion. Bai, Tokion bai, 17 nituen batxi bat, bai egia da izan zala urtebete berandugo pandemiagatik, baina bai nituen 17. 21 batean, baina 20ko olimpiadak ziren. Oraindik 18 urte bete gabe. Bete gabe, bai, ezin nintzen bilatik atera. Ez ziaten utzi, nintzen, Tokion egon nintzen, eta enun Toki ikusi. Baina bai, igeriketan nahiko normala da, ez da gauza garraroa 17 urterekin joku batzutara jutea da, kirol bat nun edade txikitatik ja asko entrenatzea, Euskadi mailan ez hainbeste, baina estatu mailan 13-14 urtekin umiak entrenatzeuela pila bat, orduan nahiko erreixa da 14-15 urtekin ja despuntatzea, eta gero hortikan ja ezin mantendu ibili, eta markak okertzen, orduan bai egia da igual, kanpotikan ikusita esan dezakezula, 17 urtekin, baina nahiko erritmo normal bat eman nun. Baina ulertzen dut, bizitza estilo horrek zure nera bezaroa pixkat aldatu zuela sozialki. Zatik, zingo zenuen zure lagunek, zure gelakideek, zure kuadriako egiten zuten bizitza bera egin? Bai egia da, entrenatzen nula, baina nula entrenatzen oain entrenatzen detena. Adibidez, Dublinera jo nintzanen eta Londresera jo nintzanen 2018 eta 2019an 14-15 urtekin entrenatzen un saio bat. 2 ordu, igual kanpotikan entzun da asko mateu, baina ez da asko igeriketan, 6 saio 2 ordu eta jazta. Orduan,
enun udara euki bai egia da buztuan bukatu nuen, baina, bueno, entrenamendu eta gero ondartzara joten nintzen lagunekin, osea, iten nituen gauzak, bai egia da gero ja hortikan aurrera, Tokio prestatzen ja, hartu behar izan ditula zenbait erabaki, nun lehentasuna eman behar nion, entrenamendu bai, deskantxu bai, eta lako gauzei, baina oso progresiua izan da, osea, goi maian, ez da mazkiten beste urte esan genezak, txapelketetara juten bai, baina konpromesu horrekin, Tokiotik aurrera esango nizuke. Beraz, nazioartean lehiatzen bai, baina goi maia pixkat beranduago iritsi zen zuretzat, Goi maia pixkat beranduago, eska, 15 urtekin goi maia sartze ba nahiz ezakat bizitza, Ez, izan zan batxi bukatuta gero. Ja, hartu barri zen nitunen bizitzara bagiak nun lehentasunak kirola zan. Ordura arte, batxillerratea bar nun ere, baina ja kirola garrantzia asko ematen nio, baina nitun beste lehentasun batzuk. Oain ez hain beste, nire lehentasun nagusia da igeriketa, eta ikasketak ateratzen nijoa, baina ez diat hain beste denbora kentzen. Leno bai. Ade ari zara ikasten ez da? Bai. Zer moduz dara mazu? Ondo, oso ondo. Hasi nintzen Donostin ikasten UPU-en, eta egia esan karrera asko gustatu zitzaidan, baina hasi nintzen Pariseko urtean, eta juten nintzen igual 3 aste Sierra Nevadara, lehiatzera beste aste bete, eta nekan denbora materialik presentalki egiteko. Eta aldatu nintzen lehen urtean onlinera, UCAM unibertsitatean, eta oso ondo. Azkenean laguntzen gaitu zepila bat, eta aparte karreran gustatzen zait, oso errexite zait. Ez errexa dalako, errexa gustuan naholako. Ondo. Bueltatu gaitezen naia bizitzako gauza garrantzitsu ez hitz egitera. Zure guraso ez, eta familia hitz egin nahi nuke. Konta idazu pixka bat, zure gertuko inguru hori nolakoa den. Aita, ama, Anaia, bai. Anaia, za? Etxan geha 4, gehi txakurra. Eta... Txakurra ere, bai, claro. Hombre, bost, geha etxan. Beti ondia. Ondia Dublinen jo nintzanetik txapelketa guztitan ondia, beti gradetan zauden, beti animatzen. Eta indute igerik eta zerbait neria. Azkenean, beraiek entrenamendutara emateziaten, emateziaten, klasera emateziaten, bazkariak gartzen ziaten, baina beti izan nire erantzunkizuna, behaiek esatea, entrenamendu dakat ordu hontan, hau inbar degola, behaiek ez dute inoiz, ez diat inoiz igeriketa egitea obligatu, hola esan da, baina beti utzi duten ere esku organizazio guztia. Beti ondian ertzako pres, baina beti indiate ulertarazi nire erantzunkizuna zala. Orduan, egia esan, nik uste oso ondo ditutela. Gazte garaiko bizitzako zure lagunek egindako gauzarik galdu duzu? Eta ja, pixkat ite egiten ari naiz parrandetaz, planetaz, asteburuko itzordu berezi hoietaz. Gauza desente galdu behar dira. Azkenean, naholako kanpoan pila bat, eta gero ere hemen agonean askotan, eze farrako planak edo deskantxua pixkat mozten diaten planak, ez ditut askotan egiten, ez dakat aukera handirik, beti nagolako asteleneko entrenamenduan errati pentsatzen ja. Ondo. Olimpiar jokoetara bueltatuko gara, zeia aipatu duzu, Tokio, bi itzordu handitan egoteko aukera izan duzu, Tokioan eta Parisen, askotan emaitzez eta hitz egiten da, eta hori da normalen, elkarrezketa normaletan, baina niri prozesuaz hitz egitea gustatuko litzaidake. Agian, momentu eritzen da eta momentu askar pasatzen da. Oso proba motzak izaten direlako, baina prozesua nolakoa da. Olimpiar joko baterako zailkatzerako prozesu hori 4 urteko ziklo hori. A ber, 4 urteko zikloa da, baina nik oraingoz ez detin 4 urteko ziklorik. Ze Tokiorako ni hasi nintzen pixka Tokion pentsatzen 2019ko munduko txapelketa eta gero, hasi nintzen pixkat konstiente izaten neukala aukera hori hor, eta hortik arrera hasi nintzen prestatzen. Bai egia da, 2019-2020ko urtean egontzala pandemia eta ezin izan genuela jun, baina nik sentitzen dut Tokiorako ikinula urte bete bakarrik. Prozesu hori bizitzeko. Eta oso polita izan zen, justo urtean eukinun aldatu nintzen entrenamendu taldez, entrenatzaiez, eta izan zen urte oso polit bat nun bizinitun estimulo pila bat eukinitun. Eta gero Parisirako izan dira 3 urte, ez dira 4 urte izan. Orduan, desberdin. Baina bai egia da, dala beste ambiente bat. Azkenean, Parisirako ere, ez dakit, entrenatzea jun bar naiz, eta ezin naiz gatu lagunekin, edo ezin naiz ez dakin ora jun, ez berdin du.
Parisa izea prestatzen eta Parisa zoaz, eta gero Parisen eukiko dituzu familiar guztia, lagun guztiak, orduan, berdin du. Osea, da beste, prestatzen duzu beste mentalidadeetekin, eta daka beste ambiente bat bezala da. Baina pentsatzen dut, zure kasuan, lehenengoan urte bete izan zela esan duzu, urrengoan 3, baina 3 urtetan zehar gora berak egongo dira, eta beti motibatuta eta beti gorenean egotea ez da erresa izango, ez da? Bai, a ber, ni justu izan zian... Gero erresena da, Olimpiada iritsi, eta gozatzea edo ez gozatzea, prueba ondo edo gaizki egin duzulako. Baina fase luze hortan hainbat gora bera egoten dira. Bai fizikoak, bai mentalak, bai, eta horri eutsi egin behar zaio. Bai, egia da, ni justo Pariserako bidean eukinula 2022an munduko txapelketa eukinun, eta batxibi. Hoi izan zen urte bastante emozionala eta bastante aldapa gora, bai egia gero, hain ondo bukatu nula temporalda, beste rekurdo badakat. Eta gero, Paris baino aurreko urtea oso polita izan zen, oso nahi izan zen, batxi bukatuta gero hartu nun urte sabatiko bat pixatera bakitzeko zen nahi nunin, eta igeriketan zentratzeko eta izan zen urte oso erresa. Zer, azkenean ordura arte, nagoen dituta klasera jutea 6 ordu, gero ikasi, gero entrenatu, gero ez dakizetan ekan neke bat, ezin nula eguna aurrera eman, eta gero urte hori izan zen oso erresa. Eta Pariserakoa, hori, izan zen, eukinun lesio txiki bat martxoan, orduan pixkat aldapa gorentzitaian, bai egia da, eukinun sorbalda, eta izan zen pixkat gogorra, baina gero izan zen Parisa iritsita dana pasazitzaian. Osa, dana piztina goraino, izan zen superpolita Paris, osa... Bai gustatuko litzaidak zurekin, hitz egiteak goi-mailako kirolaren beste aldeaz. Vale. Ez alde politaz bakarrik. Agian kanpotik beti dana polita ikusten da. Baina goi-mailako kirolari izateak badauka beste alde bat ere. Bai, azkenean, nik pentsatzen dut goi-mailako kirolan ez dagoela osasunik. Asko hitz egiten da, jende asko kisatit. Jo, eze ondo, igerik eta itezu, hori oso nada bizkarrantzat, oso nada ez dakizerrentzat. Osea, ni oain ondo nago, baina ukiditut entrenamendu fase potenteak nun asko zauden entrenaten, eta daude egunak esnatzen zara, eta gazu gorputz gozoa, minduta, goiti bera, eta ez dintzea, osea, zaude, hoi neke inda. Orduan, goi-mailako kirolan ez dago bat, inolako osasunik. Azkenean, gure gorputza ematen deun punturaino, limite hortara, hartzen degun suplementazioa, azkenean, kaleko pertsona batek hartzen bazun, guk hartzen ditugun proteinak, hartzen ditugun vitaminak, konboa da ezin dezula aurrera eman. Orduan, aurpegi hori ez da ikusten, aurpegi hori ez da azaltzen, baina bai egia da, goi-maila dela oso potentea da, oso emozionala, eta da egunerokotasun, oza, nahi asko gustatzen da, eta oso pozik egiten hau egunero piztina joan barri izana, baina bai egia da, pentsatzen dezula pixka bat, kanpotikan, eta burrada bada. Ez, gore exigentzia badago horren atzetik, presio ate egoten da kasu askotan, eta askotan bakarrik alde politak ikusten ditugu, ez da? Bidaiatzen dute munduan zehar, ze polita, baina bidaietan ere ez zarete turismoa egitera joaten. Joaten zarete hotelera eta hoteletik gehirilekura kasu askotan. Bai. A ber, nahi asko gustatzen egiten dena, eta ez dakat inolako kexarik horren ingurun. Baina bai egia da, alde polita, jendeak esate izula. Engozea, eukiko zu gizton osasunan, ez zu inolako minik eukiko, boi ez da egia. Ta gero ere, bidaiatzana, gezurra da, ni honaiz Tokion, honaiz Parisen, honaiz Madeiran honaiz. Lau aldiz, 3 aldiz, eta ez dut Madeira ezagutzen. Azkenean zoaz, piztinatikan hotelera, eta hoteletikan piztinara lanean zaude. Baina, azkenean, jazta, da ona, nire gurasa joten dia ikusten dute, kontatzen gati oso polita dela, eta jazta. Zure alde pertsonalaz eta zure zaletasunez ere hitz egin didezu aurkezpenean, baina irakurri dut elkarrizketaren batean irakurtzea gustoko duzula. Bai. Eta baita kafetegi txuloetara joatea ere, bai, ez da? Hori modan dago, eta guzti gustatzen zaigu postureo pixkat egitea, ez da? Kafetegi polit bat, gozari brunch polit horietako bat egin,
Gomendatu dizkidazu, mesedez, adibidez, liburu bat eta kafetegi txulo bat. Liburuak nik pila bat irakurtzet Dolores Redondo. Joan nago bere azken liburuakin. Gustatzen dit, dakatena da, faioa dela gustatzen ditela asko eguzkitan irakurtzea. Orduan, orain arte naiz irakurtzen egon, eta orain eguzkite hula, eta orain guztia irakurtzen. Eta kafetegiak, dago bat donosti noin dela gutxi junintzala gozaltzea, ze karo, nik ditut igandeak libre. Orduan, igandero juten naiz gozaltzea por ahí, en plan, kafetegi batera. Bakarrik, lagunekin, bikotearekin... Bikotearekin, orokorrean bikotearekin, baina lagunekin ere hola noiz baiteko intzitu izan dugu eta ondo eta anaiarekin edo, baina orokorrean bikotearekin. Eta orain dela gutxi junginan grosen rockera, deitzen da rocketokia, eta kafea oso goxoaztean, eta gero ere eskatu nun tostada bat, eta ere oso goxoaztean. Eta hoi gustatzen zait, Singapurren jarri zuten... hola, kafe espezialidadeko toki bat, piztinan bertan, eta ematez izkibuten kafeak doainek. Eta nire guztiako laiten. Egunero juten nintzen kafe hartzea, hoteleko atzago nahi nona, eta horra juten nintzen. Oso zibarita zara olako lekuetan, beti okeratzen duzu edo... A ber, gustatzen zait, kafea goxoa badago, eta toki bat baldin badakit ziur kafe ona emango dutela nahiago etorrea jun. Baina, barba naiz, ezakit, nago bidaiatzen kotxean, eta gehatzen gatoki batean, eta kafea eskatukoet, naiz... gustatzen zait kafe goxoa, baina ez badago beste aukeri, hartzen dut kafea. Gustatzen zait asko kafearen momentua, xeri, taza hartu, lasai edan, hori ere asko gustatzen zait orduan. Argazkitxo atera, Instagramera igo... Ez pentsa, ez zait asko gustatzen mobilak ni baino lehenago jatea, noiz baita ateratzen ditut argazkiak, baina ez dut asko egotzen jaten detena, ez gustatzen. Zer eman daukazu, sare sozialekin? Piskat, rifirrafe, karo, orain nahi dira piskat kirolariak nik usteet, kirolaria izatez gain, egeala piskat rol bat hartzen, nun gure burua ezagutera emateko, sare sozialak erabiltzitugu. Eta nahi gustatuko litzaiake piskat eskaparate biukitzea, eta nire burua erakustea baino, ez dut oso ondo ematen sare soziala publikoak ibitzeana. Saiatu izan naiz, Paris eta gero saiatu nintzen, Paris eta gero orokorrean kirolariek pixkat gehi auki genuen, eta batez ere kirolari paralimpikoak, eta saiatu nintzen, eta ez dut lortzen. Ez dut lortzen maiztasunakin igotza publikazioak, ez dut lortzen... Igotzitut gauzak, baina pixkat nahi apetezitzeiten den. Eta nik uzet, sare sozialak, politak egotzeko pixkat euki behar dela konstantzia nik ezakatena. Zein da zure rituala olako txapelketa garrantzitsu baten atarian? Duela urte pare bat nintzen oso metodika eta nekan nire rituala eta ezin nintzen marra hortatik atera. Orain ja pixkat lasaitu naiz, ikusita ritual hori jarraituta ere batzutan ez zaizkitela nahi dituran emaitzak ateratzen. Baina gustatzen zait musika entzutea. Zer musika? Lehiatzeko bat ez ere entzuten dut tekno. Baina ez baldin nago oa indikan ere mut jartzen dit musika pixkat pozik jartzen ditena. Eta gero ja jartzen dit tekno sartzeko proban. Oso ondo, venga, bukatzen goaz pixkat zure perfila gehiago esautzen, eta beste bizpairu kontu askar naia. Diskriminaziorik jaso duzu inoiz? Igual txikigoan nintzanen, baina nire bai genio desente dakat, eta azkenean modu baten edo bestean jendeak nirekiko respetua lortzen dut. Ez dut inoiz onartu bestaren nirekiko burlarik edo. Eta gizarte moduan nola ikusten duzu? Euskal Herria adibidez, aniztasun funtzionala, inklusioa gai hauetan. Bagaude mailan edo oraindik asko falta zaigu pixkat ikasteko eta beharrezko maila horretara iristeko? Bai egia da, nik dakaten elbarritasuna ere egunerokotasunean ez dut gurpildun aurkera biltzen adibidez, ez dakat olako limitaziorik eta ez dakize puntaraino konstientena izen, noraino dagon hiri bat egokituta edo ez, nik ere ez dakatelako hainbesteko esan genezake limitaziorik, baino ez dakit. Ni naiz diskriminatua sentitzen, nik ez dakat olako sentsazio txarrik. Baina bai egia da, egoen di jendeak da kalofitura asko begiratzeko. Hortara ni joan, bai, hiriak herriak nola dauden egituratuta, baina baita
pertsonak, hirietako herrietako pertsonak, zatik pasaden urteko denboraldian ere gai beraz hitz egiten genuen, eta begiradak dira askotan min egiten dutenak, ez da? Bai, nik hau behin hitz egin nun nire psikologarekin, eta berak esatezean pentsatu behar nola, ziala, berak esan zean gazteleraz, eta esan zean, tienes que pensar que son miradas curiosas de niños. Plan, eta horrela ikusten, bai egia da, kostatzen zaitela gehiago, bakarrik nonean ez? Edo bakarrik nonean nire lagunekin, ez zait kostatzen, baina ni joanean igual beste taldekide batekin, elbarritasuna dakala, karo, hor konstientego naiz, niri behiratzaz gain, haitean, nire taldekideari behiratzen. Orduan, hor bai pixka gehiago kostatzen zaitela, pixkat, ikustet behiratzen dutela, eta konturatu iten naiz. Baina bai egia da nik ustet, justo nire kasuan, sentitzen dut elbarritasunarekiko eskaparate bat hain naizela lortzen kirolarien bidez, hain naizela erakusten adibidez piztinan. Jautegea eta gaude elbarritasunakin eta elbarritasunik gabekiko pertsonak, eta hor gaude danak. Eta nik uste adibidez piztinaren naiz horrela sentitzen, inoiz. Danak gaudelako ituta. Orduan, hori, da azkenan nik uste ohitura kontu bat, eta, oain ja ez hain beste, lehenu txiki goan nintzen eta amakin joten nintzanen aldagere eta umeak aldetzen zuten da. Nire amak beti azalpenak ematen zituen. Azkenan, jendeak ere ulertu behar dulako egoera bat gehiago dela, eta ez dakatela ez mina, ez dakat ez da txarra. Azkenan ere nik uste lortzen dela asko, umei esaten ez behiratu, pentsatzea, umeak asoziatzea elbarritasun bat, zerbait txarraken, eta ez da ezer txarra da egoera bat gehiago. Zer da momentu hauetan gehien kezkatzen zaituena? Kirola zarago, Hogeita 2 urteko gazte moduan, osasun mentala, psikologa aipatu ez orain, osasun mentalaren gai esan daiteke, gizartea nola dagoen, gero ez da gerra gehiago, gero ez da arazo gehiago, ez dakit, etxe bizitzaren auzia, gazte batek etxe bizitza erosteko daukaz zailtasunak, ez dakit, zer kezkatzen zaitu gauza potolo hauetan, torkizun motz batean? Adibidez, etxe bizitzaren azuk aipatu ezuna, kezkatzen nau, baina, ez dit denbora asko kentzen azkenan, sentitzen dutelako dala zerbait, ez dagoela guztiz nire kontrolpean. Baina bai da gai bat, asko moskatzeitena, azkenean nik gutxi gora bera, dakat lan bat, dakat modu batean edo bestean dirusarrera bat, nun pixkanaka indezaket nire torkizuna landu. Baina ikuste ditut nire lagunak tabla eta kistan impotentzia matit, azkenean dago jendea, hasi beharko dela, pixua konpartitzen, pixkat etxetik juteko gurasokin ez egoteko, eta iruditzen zaidala pixkat desente gogorra jendeantzat, ez zait bate ondo iruditzen. Eta gero pertsonalki nire gertuko zerbait gertatzea, beldur, ez da beldur bat, baina bai egia da, behin lagun batek esan ziala, haundi daitezela, heldu daitezela, kontuatzen zanen, beldurra matizula zure ingurukoak hiltzea. Eta Pariseko urtean gertatu zitzaian, orduan, hoi da, beldur bat, saiatzen naizela garrantzia asko ematen zen, nire ingurukoak ondo daude, baina bai da pixkat inkitatzeitena. Entzumendaren jolasera pasako gara jarraian, prest zaude? Bai. Entzumen aldetik zer moduz, ondo? Bai, zen muz ez dakit. Bueno, eskatuko dizudena, hor mai gainean utzi dizuen antibas hori jasteko, zatik edo da, benetan belarriekin, entzumenarekin egiteko ariketa bat, hori da. Ondo jarri, eta kaskoak ere jarriko ditugu, nik ere bai, eta begira, hau ere, iazko antzerako proba bat izango da, baina Euskaldun ezagun baten ahotsa jarriko banizu, uste duzu gai izango zinatekela ezagutzeko norden? Saiatuko nahi zaberzen muz. Entzumenarekin bakarrik? Ezakit. Venga, haziengo gara, bale? Ez dauka zertan kirol munduko pertsona bat izan, Izan daiteke kultur mundukoa, telebistakoa, politikaria, euskal ahots eta aurpegi ezagun bat da jarraian entzungo duzu. Nagoazen lehenengoarekin, kapasazaren ezagutzeko norden. Nola kudatzen da? Exitoa edo arrakasta. Galdera ona. Nik uste beti jakinda nondik zatozen. Zenbat kostatzen zaizun. A ber. Lurre rekondo. Oi batetik bat, ondo, naia. Jakin gabe ezer ikusi gabe bakarik entzumenarekin, Lurre rekondo batetik bat. Klabau, Venga, guazen bigarrenarekin.
Bai? Ez? Hau ez. Ez? Zure ingurukoa da? Ez? Ez. Venga. Ez dakigu, ez da? Ez. Imanol Agirretxe. Futbolari hoia eta gaur egun Realeko entrenatzaile Ja, bat. eske oso txikia nintzen behar jolokatatezunen futbolen. Ai, biti bat, Ja. Venga, bazen hirugarrenakin? Euskara erabili egin behar da. Orduan, euskara ez da gu daukagun altxor bat, euskara da gure hizkuntza. Erabili beharko genukena komunikatzeko. Nik bertsolaritzako klaseak ematen dituenean eskola baten, eta politikaria. Es que el euskera es muy aburrido. Entonces, hombre, el aburrido serás tú, porque ninguna lengua es aburrida. Vale, si la hablas mientras. Ez? Ez. Onintzen beita. Bainekin. Izena galare sonatzeit zerbait. Bakarra asmatu duzu, Laugarren eta azkena. Aberka pasazaren laugarren hau norden ezagutzeko. Gutxillo. Lehen, 17-18 urterekin, gehiago ateatzen nintzala. Baina, gero azkenean entrenatzen, Hau errex, ez da? Errex. Lehenengo denboraldiko gure gonbidatuetako bat. Errex asmatu duzu. Lauti bi, naia. Oso ondo. Aprobauta. Ez dago gaizki, ze ez da ariketa errexa, Begiak estaltzen dituzunean eta kontzentrazioa soilik entzumenean jarri behar denean eta ez dakitzunean zer entzungo duzun ez da errexa, ez da? Ez, baina adibidez Agirretxekin ez zian ez da sonatzen, gero jartzea zor argazketa bakin ordan, baina desreina da. Osa, jartzeizu pixkaten txioan jokuak. Ez que, hau beste elkarrezketa bada, eta hemen zentzumen guztian mugitzea da helburua. Guazen aurrera, zure bizitzako momentu onena eta txarren hasitze egingo dugu. Txarrenarekin hasiko gara eta gero ahosapore onarekin amaitzeko. Zein izan da Naia Zudairiren bizitzako momenturik txarrena? Nik uste tola txarrena edo hasizala pixkat markatu zula etapa bat, izan zen duela 2 urte ukizun ere osabak iztipu bat. Eta leheno komentatzen zutena, pixkat hori, beldur hori zure gertzuko zerbait gertatzea, hortik gana aurrera pixkat aktibatu zitzaian beldur hori. Eta nik uste izan zela hor pixkat etapa zail bat non konturatu nintzen, ingurukoak ere etziala inmortalak, orduan pixkat hor, izan nik uste horrek markatu itela gehien bat. Eta momentu honena, 22 urte bete berritan, zein da zure bizitzako momentu edo inoiz astuko ez duzun une hori? Asko daude, egia esan sentitzet eukitela, dakatela bizitza oso on bat eta egunerokotasuna pia disfrutatzetela. Baina hola sentsazio gai bat, jo nintzanen, orain dela 2 urte bueltatu nintzen Tokiora, Tokio eta gero, Tokioko jokoak eta gero, bueltatu nintzen oporretara. Eta hola, bueltatu nintzanen bilara, bueltatu nintzanen piztinara, pixkat ziklori itxinunen. Sentitzen un pixkat Parizetik jo nintzala lasai, baina Tokiotik nintzala lasai jun. Orduan, jo nintzanen Tokiora orokorrean 15 egun horiek horatzen ditu gizan maitasunakin, baina bilara jo nizana, piztinara jo nizana, iruditzen zait izan zala niretzako lasaitu bat hartzea. Orduan, igual hori, baina orokorrean asko daude, egia esan, asko, momentu asko dakat maitasuna. Oso ondo, zure bizitzako bi momentu hauek oroituta azkenengo blokera pasako gara, eta errematea emango diogu bigarren denboraldiontako lehenengo elkarrizketari, domina bat ekarri diazu, bakit maitasun handiarekin gordeko duzula domina horietako bat, baina guk aurten gure gonbiatuentzat hementxe kopa berezi pare bat prestatu ditugu, eta horietako bat irabazi nahi? Bale, zin bardet. Venga, guazen matxerronkara. Euskaberrek babestutako tartea. Bueno, Naia, joku honekin amaitzera goaz. Euskaberrek babestutako match erronkaz agurra esango diogu lehenengo elkarrizketa honi. Prest zaude erronka honi aurre egiteko? Bai. 30 segundu emango izkizut, egositako arrautza bat esku batekin hartu eta zuritzeko. Gai ikusten duzu zure burua? Iaz, bate baino gehiagok gainditu zuen erronka. Saiatuko naiz. Bai? Venga, lehenengoarekin hasiko gara. Aurten, irabazleek gure kopa berezioek irabaziko dituzte, beraz. Hartu beldurri gabe egositako arrautza hori, eta ea gaizaren 30 segundutan arrautza hori zuritzeko. Prest, Naia? 3, 2, 1, aurrera! Hasi da, Naia! Arrautza, egositako arrautza zuritzen. Eskuineko eskuarekin hartu arrautza hori,
Eta, venga, gora altxatu behar da, eta beldurri gabe, Beldurri gabe, 14, 15, 16 nahi azkarago estela eta iritsiko, Venga, 19, 20, 21, 22, beldurri gabe, esku bakarra, esan dugu 24, 25, venga, azkena legina. Igei lekuan bezala, 27, 28, 29, 30, Ai. Arrautza hau... Hiru zatitan moztu da. A ver, erakutsi, kamerak ikusi desan. Hori, gaindituzaz emango dugu edo ez? Ez, ezta? Ez. Gaindete hemen destro. Ai, naia. Lehenengo jokua gainditu gabe, Bai. Zaila? Erronka? Ez dakit, honi oso txarra. Bigarrena gainditzeko gogo zegongo zara, ezta? Hemen lehiakorrak zarete kirolariak eta ez zara joango eskutsik. Bueno, hartu bigarren arrautza, naia, hauia arrautza normal bada, eta hemen eskatuko dizuguna da, hauia indarrarik eta da. Lehenengo abilezia izan da, hau zure indarra neurtuko dugu, eta hori da, goitik eta behetik ondo helduta, ea gaizaren, 30 segundutan, arrautzen normal hori hausteko. Vale. Venga, ni hasiko naiz kontaketarekin eta hau igerik eta bezala, azkar eta ondo egin behar da. 3, 2, 1, aurrera! Venga naia, indar hori, goitik eta behetik, atzerakuslea, eta sendoarekin hartu du arrautza, Euskaberreko arrautza gogorra, eta indar aldetik nola gaude naia. Ondo baino. Ondo, gimnasio gutxi, Venga. Iaz lortu zuela. 19, 20, 21, azkenengo alegina, gimnasiora ez gara joaten. Venga, naia, esku behatz aldatu du, 26, 27, 28, naia, amaitu da. Zaila da, Baina zer gertatzen zaizu, Hemen eskalatzaia bakarik izan da gai. Eskalatzaia gaitasun gehiago dakate behatzetan. Gainontzeko kirolariak zer, indarraztu zuen lantzen? Behatzetan ez. Hemen sartuko dugu, bale? Hor sartuko dugu. Gure jokua ez da erraixa, ez da? Ez. Abilezia eta indar jokua, eta ez bata ez bestea ez duzu gainditu. Biletan suspenso. Euskaberrek emandako arrautza kutsatxo zuretzako izango da, eta baita amantale hori ere bai. Zer egingo duzu? Lehen aipatu dira, arrautzak jaten dituzula, eta zalea zara? Arrautzak erabiliko dituzu, opari hona egin dizugu? Bai, pila bat, etxen jateitugu pila bat gaina. Edozen modutan. Egosiak, tortilla, rivuelto, gero baite du tortilla patata astean behin orduan. Erabiliko ditugu fijo. Opari hona da, ez da? Oso ona. Esan diazu hasieran, elkarrizketa ezberdin batera pixkate zeto zela tenso ez, baina gauza ezberdin bat zelakoan nola irtetzen zara? Match podcasteko elkarrizketatik. Egia zean gustora, izan da zu esperientzi desberdina, eta azkenean oso gustua naiz, ondo. Plazer bat izan dela. Gaurkoan zu ezagutu baritzatea eta sorterik honen haupa ditugu zure txapelketa eta kiroli bilbidea. Mi eskirtzu egon bidapenagatik. Oso, ondo. Beti bat etizko gara. Match podcasta. Kirolarien beste alde.